Eskerronezko kantuz diezaiogunekin. Zuk emanik handugu bizia gurekin. Zuk diozu lurrari errotik eragin. Zuk diguzu mundua bihurtu atsegin. Deno gabiltza jauna, lanean posturik, zenitarte zintzoan, ongi elkarturik. Ez ezagun jadanik, zezio biderik, Kristo baitan berpizu, geran ez geroztik. Eskerronezko kantuz dezaiogunekin. Zuk emanik handugu bizia gurekin. Zuk diozu lurrari errotik eragin. Zuk diguzu mundua bihurtu atsegin. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. zenideok, San Anton abadearen oroipena egiten dugu gaur. 250 garren urtean gutxi gorabehera jaioa, famili noblekoa, dena utzi eta desertura joan zen, han otoitzera eta jainkoari bere bizitza ematera, eta han distipulok juntatu zitzaizkion, bere bizitza baita ere egitea nahi zutenak, eta bera izan zen elizan bizitza monastikoa edo lehendabiziko abadeetako bat, eta monastegietan bizitza hasi zutenak. Bera dugu baita ere abereen zaindaria, eta gaurko egunarekin abereak eta bedinkatzen dira. Eta baita ere gaur gogorazten ditugu baserritar guztiak, gure herrietan ditugun baserritarrak eta hortan dedikatzen diren guztiak gogoan ditugu, eta gure otoitzean ere gogoan izango ditugu. Apaltasunez jo dezagun orain jainkoaren gana, gure bihotzak prestatuz, jainkoari barkamena eskatuz. Jesus jauna, gu kondenatzera ez baizik salbatzera etorri zarena, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, bihotz berritzen den bekatari bakar baten gandik zeruan bosa handia izango dela esan zenuena, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, asko maite izan duenari asko barkatzen diozuna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, basamortuan zure zerbitzuan bizitza harrigarria eramaten eman zenion San Anton abadeari, egizuaren otoitzari esker, geure buruari uko eginez, gauza guztien gainetik zumaita zaitzagula beti. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Samuel lehenengo liburutik.
Egun haietan Samuelek esan zion Sauli, bart jaunak esan didana adierazi behar dizut. Saulek esan zion, mintza. Samuelek orduan, zeure burua txikitzat duzun arren, ez alzarazu Israelgo leinuen buruzagia? Jaunak Israelgo errege gantzutu zaitu, eta Amaleketar pekatari horiek zuntzitzera bidali zaitu, denak desegiteraino borrokatzera. Zergatik ez duzu aditu jaunaren esana? Zergatik hartu dituzu harrapakinak, jaunaren begietan gaizki dagoena eginez? Saulek erantzun zion, ez aldut bada egin jaunaren esana? Berak bidali ninduen bidetik ibili naiz. Ekarri dut Agag, Amalekeko erregea, eta zuntzitu ditut Amaleketarrak. Desegin beharrekoak ziren harrapakinetatik, ardirik eta idirik onenak hartu ditu gudarosteak, jaunari, zure jainkoari, Gilgalen opari eskaintzeko. Samuelek ordea erantzun zion, atseginago ote du jaunak erre opariak eta sakrifizioak, beraren esana egitea baino? Hobe da, haren esana egitea, opariak eskaintzea baino? Hobe haren esaneko izatea, ahari gantzak eskaintzea baino? Astikeria adinako pekatua da desleial izatea, eta sasi jainkokeria adinakoa zetakeria. Jaunaren esana baztertu duzulako, baztertu egin zaitu berak ere erregetzatik. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Zuzen dabilenari diot, jainkoaren salbamena erakusten. Zuzen dabilenari diot, jainkoaren salbamena erakusten. Ez zaitu salatzen zeure sakrifizioengatik, zure erreopariak aurrean ditut beti, baina ez dut hartuko zure ukuiluko zekorrik, ez eta zure eskortako akerrik. Zuzen dabilenari diot, jainkoaren salbamena erakusten. Nola ipaditzakezu nere arauak, eta nere ituna ahotan hartu, nere zentzabideari gorroto badiozu, eta nere hitzei bizkarra ematen? Zuzen dabilenari diot, jainkoaren salbamena erakusten. Zuk horiek egin eta ni isildu, zu bezalakoa naizela uste alduzu. Salatu egingo zaitut, aurpegira botako dizut dena. Eskerronezko oparia eskaintzen didanak, horrek ematen dit aintza. Onbiderako denari erakutsiko diot neure salbamena. Zuzen dabilenari diot, jainkoaren salbamena erakusten. Aleluia, aleluia, aleluia. Bizia da jainkoaren hitza, bizia eta eraginkorra, eta barneko pentsamentuak eta asmoak aztertzen ditu. Aleluia, aleluia, aleluia.
Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan, Joan Bataiatzailearen ikasleek eta fariseuak barau eguna zuten. Jesusengana joan eta esan zioten, nolatan egiten dute barau Joanen ikasleek eta fariseuak eta zure ikasleak ez? Jesusek erantzun zien, estaietara deituek egin ote dezakete barau senar berria berekin dutelarik? Senar berria berekin duten bitartean ez dezakete barau egin, etorriko zaie bai senar berria kenduko dieten eguna orduan egun hartan egingo dute barau. Inork ez dio jantzi zaharrari oial gordinezko edabakirik josten, bestela adabaki berriak jantzi zaharra behartu eta zarratada handiagoa egiten da. Ez du inork ardo berririk zartzen ere zahagi zaharretan. Ardoak zahagiak lehertu egingo lituzke eta orduan ez ardo eta ez zahagi. Ardo berria zahagi berrietan. Jaunak esana? Atzoko evangelioan, Kanaango miraria egiten zuenean Jesusek, ura ardo bihurtuz, han presentatzen zitzaigun, senar bezala ez, ezkontzako kontestu hartan, Jesus dator mundura, senar bezala, bere emaztea Elizarekin ezkontzera ez, eta aliantza hori egitera. Eta gaur ere, evangelioan, barauaz, hitz eginez, farisearrak eta botatzen diote aurpegira Jesusi zergaiti bere ikasleek ez duten barau egiten, barau egunean, San Juan Bataiatzailearen ikasle eta farisearren bezala, eta Jesusek gogorazten die, senarra beraiekin dagoen bitartean ez dauka zentzurik barau egitea, ez? Da festa egiteko denbora. Gero etorriko da momentua, esaten du Jesusek ere, senarra kentzen zaienean, eta ja hor bere heriotza hitz egiten nahi da, heriotzaren bitartez ja Jesus mundu ontatikan joango zaigu, etorriko da momentua barau egiteko. Gu hor gaude, Jesus orain hil ondoren zeruan da, eta gu gaude orain zain eta bidean berarekin bat egiteko egun ematen zeruan, ez? Eliza horren zain dago, Jainkoarekin betirako zeruko estai hoietan betirako ospatzeko zain dago, eta orain guk ere barau egiten aigea edo barau egiteak zentzua dauka guretzat orain bai. Baina Jesusek adierazten duna da hori ez, benetako barauaren zentzua zein da, dudarikan gabe, bera etorri aurretikan, itun zaharrean barauaren zentzua zan, barau egitea Jesusen etorrararen zain egoteko. Baina Jesus etorri ondoren, senarra etorri ondoren da momentua berarekin bat egiteko eta disfrutatzeko, eta berak dakarren nobedadea eta evangelioa jasotzeko. Horrez dago momenturik barau egiteko. Eta orain guretzat, Jesusek bere salbamena eraman ondoren, guretzat orain, salbamen hori zeruan lortu arte, guk ere badaukagu barau egiteko arrazoia. Ze mundu hontan gaude ondikan, ez gera heldu, orain dikan senarraren gana, betirako berarekin batean baturik bizitzerko, eta orun guk ere orain badaukagu barau egiteko arrazoia. Eta barauaren zentzua beraz zer da? Senarraren faltan, jakitea, azken finean konturatzea, mundu hontako gauzak ez dutela gure bihotza betetzen. Eta mundu hontan daukagun arriskua zein da azkenean. Pentsatzea mundu hontako gauzak
gure bihotza bete dezaketela, edo guri soriona eman diezaguketela, ez? Eta orduan, gizakia daukan, arriskua dauka mundu hontan soriona bilatzea, mundu hontako gauzetan. Orduan, karo, totan bilatzen baldin badegu soriona, behar dugu gero eta gehiago, ze mundu hotako gauzak ez dute gure bihotza asetzen. Eta orduan hori da guztiz barauaren kontrakoa. Barauak egiten duna da, gure bizitza naiz da gauzak izan, utzi, jakin usten gauzak, konturatzeko gure bihotza bakarrikan jainkoak bete dezakeela benetan. Eta gure bihotza egon behar dela jainkoari begira. Eta gure bihotzak izan behar dula jainkoaren desioa. Eta hori da barauak egiten duna gure bizitzan. Gauzak usten ditugunean, eta pixka sentitzen degunean, gozea edo gauzen behar hori sentitzen deguna, azken finean horrek eramaten gaitu, konturatzera gure benetako beharra dela jainkoa. Jainkoa betetzen dula gure bizitza eta gure bihotza benetan. Eta horre dauka zentzua barauak, ez? Gure bizitzan. Eta horrela zentzu hori eman behar diogu, ez? Eskatzen diogu, jainkoari deskubritu dezagula hau, eta bizi dezagula gure bizitza beraz horrela. Gure bihotza jainkoan izaten, eta ez mundu hontako gauzetan gure bihotza jartzen. Hala izan dadila. Mundua maitasun utzez sortarazi zuen jainkoari egin diezaiogun eskariak Jesusen izenean. Jesusen elkartea den Elizaren alde espirituaren eraginari erantzunez denok arduradunek eta elizkideek norbere egitekoaz jabeturik izan gaitezela jainkoaren erreinuko langile gogotzu eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Langileari osoaren alde, errespeta diezaizkietela eskubideak baldintza egokiak jarri eta ez ditzatela lanik gabe daudenak baztertu eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Bidalditzala langileak bere ustara evangelizatzeak eta elkartea eraikitzeak behar dituen zerbitzariak beti izan daitezen eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Gure Luzbarrutiaren alde eta pastoral zail guztietan lanean ari direnen alde, jainkoaren maaztian jarduteak bete ditzala kemenez eta pozez eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Izan gogoan aita amultzua, otoitzean ari zaizun herria zuregana jarria bai da bere uste osoa. Hala eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du orain ekar dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizoen lana sortu hau, segingo zaigu biziaren ogi. Bedinkatua zu orain. Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du orain ekar dizugun ardo hau matzondoaren indarrak eta gizoen lana sortua, segingo zaigu betiko zorionaren edari.
Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. onartu jauna gu zure zerbitzariok San Antonen oroitzapen egun honetan zure aldarera ekarri ditugun eskaintzak. Iguzu lur honetako lokarri loturatatik askaturik zu bakarrik izan zaitzagula geure aberastazun. Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. gora bihotzak, Jaunagan dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari, Egokida eta zuzen. eskerrak egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guzuri eskerrak ematea jauna eta guzti zantu jainko algustidun beti ereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Zeure santuen fede aitormen ederra zindar berria ematen diozu beti zeure elizari, eta argiro erakusten guri zeure maitasuna, zure salbamen asmoa gugan bete dadin. Santuen jarraibide ederrak eragiten digu eta haien otoitzak laguntzen. Horregaitik, guk ere aingeru eta santu guztiekin batean goresten zaitugu jauna pos batean kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure dizirak. Osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana zeru goienetan. Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren, santu eta diren guztiak ematen dizute behar den gorezpena. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez eta Espiritu Santuaren indarrez, zeuk bizi erazten dituzu guztiak eta santutzen, zeu ari zara beti eta beti zeure herria biltzen, eguzki alde batetik besteraino opari garbia eskain dakizun. Apalki beraz, jauna, eskatzen dizugu, egin ditzazula santu zeure espirituaren indarrez, oparitarako ekarri ditugun ogi ardo hauek, zure seme Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen. Misterio hauek berak agindurik egiten ditugunez gero. Berak saldu zuten gau hartan, ogila hartu eta zuri eskerrak emanez, berinkatu zuen, zatitu eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guzti honetatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nere odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zarela jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregaitik, jauna,
Guk zure semearen ekaldi salbagarria eta hien artetik piztea eta zeruratze miragarria gogoratuz, haren azken etorrera itxaroten dugula, zuri eskerrak emateko eskaintzen dizugu sakrifizio bizi eta santu hau. Begira jauna, zeure Elizaren eskaintza honi. Ikusi eskaintza honetan, zurekin baketu gaituen Jesukristoren oparia. Egizu jauna, zure semearen gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuaz beterik, Jesukristogan gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Berak egin gaitzala zeuretzat betiko opari. Zure aukeratuekin zerua irits dezagun. Lehenengo Maria guztiz doatzua. Jainkoaren ama beti Virginiarekin, haren senar Jose Santuarekin, zure apostolu eta martiri santuekin, eta San Anton abad santuarekin eta santu guztiekin. Badakigu, haien bidez, zure laguntza izango dugula, nonai eta beti. Guzurekin paketzen gaituen opari hau, izan bedi jauna mundu guztiarentzat pake eta salbamen. Mundu honetako ibilaldian, bete ezazu sinismenez eta baitasunez zure Eliza. Zure zerbitzari Francisco gure aita zaindua, Josinazio gure gotzaina, gainerako gotzain eta elizgizon guztiak eta zeurea duzun herri osoa. Entzun bihotzonez zeure aurrera deitu duzun familia honen otoitzak. Aita guztizona erakarri zeure gana du zabalean banaturik dabiltzan zeure seme alabak. Hildako gure zenideak, gaur gogoan ditugu, Adela eta Mariano. Eta joan diren guztiak aritzazu bihotzonez zeure zeruan. Guk ere sinesten dugu zeure aintzaren zorion betea izango dugula, betiko haiekin batean. Jesukristo gure jaunaren bitartez, beronen eskuz ematen dizkiozu ondasun guztiak munduari. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jangoiko aita algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldurgabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzatzu ziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiuzu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzerak izaldi eta dietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Hangoikoaren bildotza, zuk entzen zu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua, emaiguzu bakea. Ona hemen hangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, maiontara deituak. Hauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatuko.
komuniorako ona bildotzestia. Ona bildotzestia, egi Ainko maitea, ostian zaudela, degu sinezten, zeruan bezala, orgu maitatzen. Ona bildotzestia, egiazko ogia, zerutik da jaitxia, jainko maitea. Gure hartzainona da egilea, aitarik maitena, zeru emailea. Ona bildotzestia, egiazko ogia, zerutik da jaitxia, jainko maitea. Egin dezagun otoitz. Jauna, ilunpetako etzaiaren indarrak bikain garaitzen eman zenion San Antoni, egizu zure sakramentuez osasuntzu janariturik menpera ditzagula guk ere beti etzaiaren maltzurkeriak. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. bedeinkaz zaitzatela jangoiko algustidunak, aitak eta semiak eta espiritu santuak, Amen. zoazte jaunaren pakean, Eskerrak jainkoari. Nere ama txidlastana, ni zuretzat arnazu. Lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu. Lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu. Ama batek ezin badu, semea gaizki ikusi. Nola amarik onenak alizan
ni zuretzat arnazu. Lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu. Lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu.